Bueno, horrek kontrola gutxi. Bueno, eta hori dirua. Honetan nahi zentuten, ez da? Nere reforma fiskala. A ver, 6.000 euro baino gehiago daukena kartzela. Kartzela dauzena jola bat dauzena ateako txu. Eta 6.000 euro baino gehiago daukena kartzela. Kenduko juz bere dirua, etxe bizitza, propietaria, eta horrekin finantzieko beha. Orduan, kartzela betetzei amia, hor dudan hau zer dineurek. O goziak itzen laga. Referendum batenkoek. San Juanak aprobetxau baz horre, errixetan, kanetan dauzua eta bat ogera bakoitzeko pertsona da. O bestela buruak nola dauzenan modan, ipini lau hola, elemento hormigón armau, zazpio, 10 metrokua, eta diko tenemos junta, gota. Eta arreglatu ya. Eta boda, 6.000 euro, zuzentzau, horretika, eta ikusten mago esartela jatzen, 100.000 gara. Ikusi arte, numerua, donde kuadra, hor ikusiko esto, geixo, txio, zeinek diurrau laike. Bueno, egingo txu, numero egingo txu. Egingo txu, baina zilero ondo enia. Zuk ez praga zuzen 1.000 euro? Bani, gratzase. Porque beste da, eta gero, ez da. Gero, hombre, hor dianak, igual, chorro dauzenak, eta los que son unos plastas y eso, horrek ez ditu erreko. Horrek itzatuko zentro bate, eta zero drogaz behituko txeko. Bueno, ez dianak peligrosoak, baina peligrosoak o desagradabliak eta gero a los prepas, que no hacen daño a la sociedad, pero... Vale, a los prepas, o la bisenako empatia gutxi dakenak, eta horrek, drogaz behituko. Bien. Niko I más D más H, droga para diseinokua potentziak eta onak ipintzeko, eta horrek duko. Eta gero, polizia. Polizia, txana batukoek. Bai, Guardia Zibila, Mossos d'Esquadra, horrekanak bat. Batunik Ez danak bat. Izen aldako ju, pero Guardia Zibila gamen konotazio horrango da azka. En española ere? Hori da. Ani hori Espainiako presidente izango naiz, eta duan, dana da bat. Gero, Espainiako gaitxe, eta konstituzionalak bin, eta zelatzen pasearte. Baina momentu dana Espainia. Dakitz, horra jatzen dara, baina. Eta guan, hor berriz egitxuko espiatzen, WhatsAppak eta kontrolatzen, hori ondo funtzionatzen guain, edo ez da dauko. E-maila, WhatsAppak horretan kontrolauta, gero altavosak intziak eta hori dakan, hori bai jarriko eta martxan, eta hori berri. Bakarrik gero izena, igualiko konkurso bat, zeizen ipini lehenkeio. Porcentaje euroko proemitxu ipiniko. Guardia Zibila hola lehi orden, hola, kakazu, esaten tortzen zer replitura. Los colegis o... Grazie mille per la bicicletta, ecologikoa bicicletta poi a Guardia Zibila. Bueno, gero, ekologia. A ver, inudanak entuko txut, sartuko txut, aditza, agua, eta intxerdu, eta kastaino ontua. Pero, investigazioak egin txut, ozonua eta kentzeko, eta horrelanak, mundua konpontzeko pizka. Pero, egual dixea bai, adidez, gauko egun nola motxeia egunak, eubixia ez da egun. Egual digo, hori azkenko danean, basantan eguna, Jaixa! Ez da hori zerrez,
pizka, erdia eta joteko, baina normalean epe. Hori aseguratuta da. Pero, para los amantes del motor, tú tiene vaya, acuérdame, aquella es una pegatinha más carreras, menos fútbol. Hau egin orkatu dizua. Ingo dena da, badidez, alkortako zubidia, kixo erakitzeko. Itxiko zubidia, eta bakarrik izangoa, hor motorrek egineko aterra eziko baturro, eta tronko eta itxeko, eta hori adibidez izangoa para las carreras. 24 horas, nahi duna jutia, mango euro bat, horrela itxeko, eta pakotka gaixo egin nahi beste. Por gasolina, pero dale. Horretzak. Eta gero, baserrizetan da biziziaten hola zen. Tingoen, poste hundixak ipini, eta hola, fuerte colgante guaz. Hola isotzen dana. Eta hori da, duzu erriko empanantza. Etxetik gano da. Fuerte colgantia hori, bakarrikamen. Ez da la subisa. Teleferiko da bezala, baina kotxia sartzeko mogu. Errekauako enbiar baituzue, kotxia importantia. Hori. Eta... Gero, baten nahi dugu jutia lanian, Ferrari baten, no? Porque horrek, adibidez, Inigo Martínez eta 0.000 euro baino guzio piko, eta seguro piko la Ferrari, o BMW, o Ronaldo, kolakon batek epiko seguro. Orduan baten nahi bau ilusio utxe maio, jutia Ferrari baten, taierre. Nahazto jo, zartita. Aukeria, gero Ferrari xa, taierre. Kaiau Ferrari xa, hiru bat egunean, Ferrari xa, Rolls, o... Porkolako kotxe que epiko txu. 0.000 euro bankenak, seguro galakian bentsuta, epiko txuela jaua harrak eta olako... Orduan, batean ilusio etxe maio kotxe baten ibiltzia, gratize bai, Bueno, eta gero, etorkizuna unmiei. Hau zuen ikua, miak? Gauz asko, baina, bueno, dakazu entzako kakintzeko zer datorren. Ikuko dela telebista libre. Nahi beste ikusiko dela miak telebista. Ikuko dela, berdukak ez dira uriko obligazio izateko. Ikuko dela nahi dela, jakolari nahi dela makarroia. Nahi dela, dieta macrobiota, Bai. Gero pastillak eta ere zientifikoak asmo poner pastilla, kolesterol bajatzeko, eta horako gotxak, el IHMSD horriko dela investigazioa. Laboratorri xonak Arazoa da, kaukarri gustatzen zaizkio esan niri espinaka gustatzen zaizkiola. Posible da espinaka jatzen? Guztokua. Bate mako, korona, balima, berburuak eta gustatzen zako bat, libre. Betxu, jazta, libre. Horren kontra ez da. Betxu, jarez, ondo. Munduan beti dago granu. Beti dago. Eta gero telebista nahi beste. Ez da hango prointzutak entzia telebista. Libre. Eta esaten betxu, telebista fuera, ala, urazioak etxetik akarko. Eta eskola, uko esate, urtian 2 egun. Beste dana, oporra. Eta kolasa nahi beste. Eta 8 urte da gazo zenean, mobila. Azkenekua. Eta tableta zeiki. Bai, edukazioa da hori. Etorkizuna dekoratzen nahi. Eta ebai, geixo, urtero, kakixo duzuez mobila. Zuretzako bai da, ez diatzako ebai. Zuri baloia. Gustatzen dut baloia? Bai, baloia. Baina hori gero zatio diozu da maita, itxitxaieta. Inozentzi emateko botua, Hola, zinfata egunero, goiz, arratzalde, guardixa, baina egunero, Inozentzi emateko botua, ez dautakoen hori esan, bale? Eta ebiko ze hori da. Bueno, hauxe izan da nire programia.
Bate emate sugerentzia geixo bat izmazka ipintzeko esateko? Mama. Eta guain ze, bertotan niko guala?